Gure lurraldearen eremu zabaletan, ibarrestu eta ibai azkar eta laburrak ditugu. Urak ziztu bizian egiten du menditik goitik ibarrerainoko bidea. Gainera, pertsona asko bizi gara oso eremu txiki batean, eta ondorioz haranaren lautadak gure ganatu egiten ditugu, bertan eraikitzea errezagoa delako. Baina hain zuzen ere, eremu horiek dira gero ibaiek behar dituztenak edatzeko urez gainezka datozenean. Mendiak, harana, mendiak eta harana, mendia, harana. Horrelako orografia izanik ibaiak dida batean azten dira. Goikualdean erori den ura laster batean iristen da leku populatuenetara, bizpairu ordutan. Bertzeleku batzuetan, bertzelako orografiarekin, hiriek badute jakiterik egun batzuetako aurretiaz noraino potolotuko den ibaia. Nola aurreikusi noiz iritsiko den urgoraldiaren muturreko unea eta zehaltuerara iritsiko den? Lehenik eta behin, ondoko datuak bildu behar ditugu. Ondorengo orduetan botako dituen litroen aurreikuspena, dagoeneko botatakoak eta ibaiek jadanik duten maila. Gero, bertze datu hauekin alderatuko ditugu. Lurrak dagoeneko duen ur kopurua, lur mota eta bere xurgatze gaitasuna, ibaian beiti ure maria kontrola dezakeen urtegirik ote daukagun, elurra egin ote duen eta laster urtuko ote den, ibai horren arroan dauden lurpeko putzu edota akuifero kopurua, eta zer mailaraino dauden urez beteak. Gertatu denari buruzko datuak errazbiltzen dira, aurreikuspena ordea etengabe hobetzen den arren estimazioa da akats tarte batekin. Gainera, haranez josita dagoen eskualdea unitz daukagunez, gertaliteke ibai jakin batean gertatuko zela uste genuena ondokoan gertatzea. Erabateko segurtasuna ezinezkoa da Uholdeen kasuan, baina zorionez, gero eta gehiago murrizten dira arriskuak behar bezalako neurketa eta erabakimen sistemei esker.